Kaixo eta ongi etorri Garapenerako Unibertsitate Lankidetza online ikastarora. Garapenerako Unibertsitate Lankidetza zera da. Unibertsitateko komunitateak oinarrizko beharrak dituzten beste herrialdetako komunitateen giza eraldaketarantz bideratzen diren jarduera multzoa. Bakearen, ekitatearen, giza garapeneraren eta munduko ingurumen iraunkortasunaren aldekoa. Eraldaketa honetan paper oso garrantzitsu bat duzue zuek. Hori dela eta antolatu dugu ikastaro hau. Zehazki ikastaro honen helburua hurrengoa da. Elkartasunerako eta garapenerako lankidetzako prestakuntza gure unibertsitateko disiplina eta alor guztietan zeharka txertatzea. Ze espero dugu zuengatik ikastaro amaitzean? Hurrengo 6 asteak pasata gero zuek hurrengo gaitasun edo trebetasunak lortzea espero dugu. Alde batetik, errealitate sozialaren eta garapen prozesuen inguruko ikuspegi kritikoa izatea, tokiko mailan zein nazioarte mailan. Bestetik, jarrera solidarioa erakustea, bai tokiko zein munduko herritarren bizi baldintzen eraldaketan konpromisoa azaltzea ere. Eta azkenik, unibertsitatean eta hurbileko ingurunean garatutako garapenerako elkartasun eta lankidetzako esperientziak eta jardunbide egokiak identifikatzea. Prest zaudete? Zehetasunak aipatu baino lehen aldez aurretik hurrengoa esan nahi dizuegu. Asko pozten gaitu Garapenerako Unibertsitate Lankidetzarengan duzuen interesa. Ikastaroaren edukiak 3 gai modulutan egituratzen dira. Lehena, Garapenerako lankidetza, iragana, oraina eta etorkizuna. Bigarrena, Garapenerako lankidetzaren eragileak, tresnak eta tipologiak. Eta 3. Garapenerako Unibertsitate Lankidetza. Lehenengo moduluan hurrengo aztertuko da. Hasteko zer den Garapenerako lankidetza, bere jatorria eta bere bilakaera. Zertan datzan Garapenerako lankidetza gaur egun? Nazio Batuen garapen iraunkorrerako helburuak eta 2030 agenda, eta azkenik koherentzia garapenerako politiketan. Bigarren moduluan ordea, Garapenerako lankidetzaren sistema deskribatuko da, zeintzuk diren Garapenerako gobernuz kanpoko lankidetzako eragileak, Garapenerako lankidetzaren proiektuak eta hoien ezaugarriak, eta amaitzeko herritarsun globalerako hezkuntza. 3. eta azken moduluan, unibertsitateko ikasleak zaretenez, Garapenerako Unibertsitate Lankidetza landuko dugu. Hasteko definituko dugu zer den, edo zein izan beharko litzateke unibertsitatearen funtzioa Garapenerako lankidetzan. Bigarrenik, Garapenerako Unibertsitate Lankidetzaren eragilerak eta jarduera edota tipologiak. Ondoren, unibertsitate prestakuntza garapen eta lankidetzari dagokionez. Eta ikastaroarekin amaitzeko Garapenerako lankidetzako gradua mailerako lanak eta praktikak. Ikastaro hau UPV EHUko ikasle guztiei zuzenduta dagonez, edozein gradu ikasketa eginda ere, edo aurretiazko ezagutzak edozein direla ere, ikastaroan zehar proposatutako jardueretan parte hartze gogotsua erakustea espero da. Horrela, aberasgarria izango da denontzat. Dakizuenez ikastaroa Egelapi plataforma virtualean egingo da, eta honako elementu hauek izango ditu. Gomendatutako irakurketak, bideoak eta webgunetarako estekak, eta baita Garapenerako lankidetzaren hainbat alderditan sakontzeko material osagarriak ere. Ikastaroan eskainitako edukien inguruko jarrera gogoetatsua sustatzeko asmoz, azpimodulo bakoitzaren amaieran egin beharreko hainbat formatuko hausnarketa jarduera izango dituzue. Jarduera horiek zehaztutako epeumugak baino lehen osatu eta bidali behar dituzue. Gardenki honetan, adibide moduan, bat 3 azpimoduloaren egitura eta edukiak ikus ditzakezue. Zuen irakaskuntzari laguntzeko, Garapenerako lankidetzako bulegoko langile eta laguntzaileak parte hartzea dinamizatu eta jarraipena egingo dizuete foro eta jardueren entregetan. Horrez gain, gogotsu argituko dituzte zuen zalantzak edo bestelako eskaerak. Ebaluazioak eskatzen zaituen gai bat. Ze egin beharko duzue ikastaroa gainditzeko? Ikastaroa gainditu eta dagokion egiaztagiria jasotzeko, beharrezkoa izango da proposatutako derrigorrezko jardueren 75% gutxienez gainditzea. Gogoan izan gainditzen duzuen ikasleak hautazko 1,5 kreditu baliozkatzeko eska dezakezuela. Horretarako ikastaroa gainditu ostean, zuek bidalitako ziurtagiria aurkeztu behar izango duzue.
zehaztutako epearen barruan zuen zentroko idazkaritzan. Behin dagozkion izapideak egin eta prezio publikoak ordaindu ostean, kreditu horiek zuen espedientean txerta daitezen. Gai honen edo beste gai batzuen inguruko informazio gehigarria irakaskuntza planan dago jasota. Irakaskuntza plana eskuragarri dago, bai Egelapi plataforman, bai Garapenerako Lankidetza bulegoaren webgunean. Ni ez naiz gehiago luzatuko, lan mordoa duzu eta. Ea gu ikastaroa diseinatu dugun pertsona taldeak bezainbeste ikasten eta gozotzen duzuen. Jaso ezazue agur bero bat.